Gernika-Lumoko udaleko turismo sailak eta turismo bulegoak udalerrian turismoa handitu eta sendotzeko estrategia plana aurkeztu du. Estrategia plan honetan Cristina Mujika Bizkaiko Foru Aldundiko turismo zuzendariak Bilbo, Bizkaia, Urdaibai, Gernika ildo nagusiak aurkeztu ditu. Gure asmo eta helburu estrategikoak lortzeko hiru ardatz ditugu: marketinga, gobernantza eta garapena. Ardatz horiekin lotutako jarduera, jarraitu aber ikusten baden, hemen. Ardatz honekin lotutako jarduera 19 lerro estrategiko edo lan arlotan antolatu da. Eta horien barruan, era berean, proiektu zehatzak jaso dira. 19 lerro horiek gainera gure estrategia definitzen duten bi agertokietan edo eszenatokietan banatzen dira. Susperraldiaren agertokia eta eraldaketaren agertokia. Eta gainera, bat egiten dute garapen iraunkorreko helburuekin. Aitziber Ansotegi Hurremendi Landa Garapen Elkarteko arduradunak Busturialdeko ildo nagusiak eta Iñigo Maguna Goikoetxea Agirre Gernika Lumoko turismo zinegotziak Gernika Lumorentzako ildo nagusiak. Bi mila eta, gero pandemia etorri zan, 2020 zen, eta bueno, 2021garren urtien egin zan akto publiko bat, Torre Madariagan, Busturin, zelan eskualdeak lortute ban akreditazio hori. Osea, ja badikogu, turismoa era jasangarri batean kudeatu ahal izateko, Karta Europea de Turismo Sostenible edo Turismo Jasangarria Europeak dutenaren akreditazioa. Hori izen zan diagnostikoak edo programa guzti honek, eskatzen dauen lehenengo fasea. Bigarren fase batean, enpresa pribatuek, eskualdeko enpresa pribatuek aukeri eduki be bai akreditazio hori lortzeko. Eta 2021 bateko ekitaldi horretan be, lehenengo 15 enpresak euren akreditazioa lortu zuten. Horrek, eureri ahalbidetuten dotzie, ekoturismoan lantzeko, beste esparru batetik eta klienteak eta ekoturismo hori bideratuta dagozan, bisitariek eta lortu ahal izateko, ez dakit, garantia edo fidagarritasun bat, ez? Euren lanketa bet, ekoturismoaren inguruko, eguneroko lanak, hori, danok ezagutzen dugu zein, terminoak eta mantenduta. Orduen, momentu honetan, lehenengo fasea lortu gendun, eskualdeak akreditazio hori lortzea, bigarren fasean lanketan gabiz, urterik urte nahi dugu gero eta enpresa pribatu gehiagok akreditazio hori lortzea, izen ahal direz alojamientoak, restaurantiek, eragile pribatuek bisita gidatuak antolatzen dabizenak, orduen, hori lanketa hori etengabe aurrera egiten jarraitu behar dugu, osea ez da amaitzen, urte baten. Gernika marka propioa deko. Munduen zati handi baten ez egun da Gernika. Baina konparatu behar gara, gure eskaintzaz antzerakoa deken beste pareko herrizekaz. Eta nortzu di horrek? Bizkaiko kostaldeko udalerriak. Bereziki, Bermeo Mundaka, Getxo, Lekitxo, marka propio dekenak. Guk, turistak Gernika datozenien, Gernikako turismo bulegoa zapaltzen daben, bisitarien ehuneko batari inkesta bat egiten dugu. Urtean zehar, minimo 1000 bat, 600 1000 bat inkesta egiten dugu. Eta gure galderatan badau, zergatik zatoz Gernikara, zein izan da Gernikara etortzearen arrazoie, eta nora gehiago zoaz. Eta zergatik zoaz leku horretara. Ondorioz, eta neurtzen dugu zenbaitek esaten dazkuen hitz honek. Bermeo, Mundaka, Getxo, Lekitxo, bale? Jakitzeko zer ruta egiten daben. Eta gainera neurtzen dugu, gugandik gero nortzuk noa doazen, edo guregana etorri aurretik be nora joan dira. Bale? Honek dira interestaldiak. Ikuspegi ze, lehen esan dut, gure lantaldiaz zer egin gure dugun, misioa. Baina nora joan gure dugu, ikuspegi ze, bisioa, ezta? Zein de gure nahize? Gernika ezinbesteko bisita gisa sendotzea Euskal Herrian. Guk gureko genke, Euskal Herria datorren bisitari oro Gerniketik pasetie. Badakigu, ez dala hori pasetan. Euskadira urtean 1,5 milioi turista bat datoz, eta Gernikara 145.000, badakigu, ehuneko txiki baten geratzen garela. Baina gure asmoa, izango zan, pertsona bat Gernikara, barkatu, Euskal Herrira datorren beti Gernikara bizitatzea. Hori de gure asmoa. Ekoturismorako eredu baten alde lan eginez, ekoturismo iraunkorreko esperientziak eskainiko dituena. Bale, ba hemen argi eta garbi. Gure ekintzak eta bai hemen zauzien pribatuenak eta beste erakundienak, ba, ekoturismo ikuspegi batetik jasangarriak izetie. Baina ez bakarrik ekoturismo bakarrik naturarekiko, baizik eta kultura eta biodibertsitatearekin kontserbazioari ekarpena eginez. Gure dugune da guregana datozen bisitarizek gure kulturaz blai eitzie, gure kultura barneratzie. Hori izan leike kalietan zehar ibilitze, gure eguneroko herritarron bizitza ikusitze, baina baitxe gure museoak eta bestelakoak bisiteta. Ondorioz hori be ekoturismoa da. Eurek gugan leku batetaz sentsibilizetan zarenien, normalien errespetu gehiago erakusten dotzezu toki horreri. Ondorioz, guretzako ez da bakarrik eguneko turismoa, baizik eta gure kultura be eta gure ingurune be, ba, barneratze.